Ikasleok azken aldi honetan ikusten ari gara nola, ba, bueno, gure hezkuntzan egiten ari den erreformen aurrean eta beti ere konfrontazioa saldu dugula. Kaletara irten gara, ezezkoa ematera. Azken finean gure hezkuntza, bueno, hezkuntzari beraren funtzio sozialak kentzen ari diotelako. Eta zeratzen da, ba, bueno, azkenean konfrontazio soil batean geratu izan garela orain arte beti, eta ez dugula ba, gure alternatiba eraiki, ez? Zen askotan, ba, bueno, esaten digute, bai, zuek ezeskoa, ematen diozue reforma hori, baina zuek zer nahi duzue. Ba, bueno, zer nahi dugun, ba, nahi dugun hori Herri Unibertsitatea da, ezta? Ahi izango da, ikasleok sortuko dugun proiektu bat, hezkuntza herrikoi bat, beti ere, ba, bueno, herritik eta herriarentzako lemape horretan, eta bueno, ba, azkenan izan nahi du espazio kolektibo bat, edukiak bestera batera lantzeko, eta jakintzaren kolektibizazio hori egiteko. Guk dago pentsatuta alde batetik itzaldi moduko klase igual teorikoagoak ematea, eta beste alde batetik ba, tailerrak izango dela praktikara eramateko guneak, ez? Baina, adibidez, ba, itzaldien kasuan ez duguna izatea soilik islari batek historioa kontatu eta ikasleak begira geratzea, baizik eta guk azken finean Herri Unibertsitatearekin sortu nahi duguna da pentsamendu kritiko bat, eta horretarako ba, uste dugu ikasleon parte hartzea ezinbestekoa dela, eta ez dakit, nahi izango dugu sozer dinamikoagoa egin itzaldi horietan, ba, azken finean gauza gehiago ikasi alizateko. Eta bueno, ba, azken finean itzaldi horiek hemen Bilboko fakultatean, fakultateetan dauden ikasketa arlo desberdinetako pertsonek ikasleek emango dituzte, batik bat, baina gero ere bai, ba, hainbat kolektibotako jendea etorriko da, eta bueno, ba, azken finean ezagutza arloka, bakoitzak menpeatzen ditugun arlo horietan, ba, adibidez, Bilboko Ingenieritza Eskolan, ba, teknologiari buruz, Bilboko Ingenieritza Eskolako teknologiari buruzko lanketak ingo dituzte, Sarrikokoek berriz, ba, ekonomia eta historia ekonomikoari buruzko lanketak, eta apur bat, bakoitzak, ba, nolabait, menpeatzen dituen arlo horiek hartuta, ba, besteekin partekatu eta nolabait, ba, guztiok jakin abizeteko zozea izatea. Ba, adibidez, astelenean izango dugu itzaldietako bat izango da Hasana Saharako ieslaria. Eta, bueno, ba, adibidez egingo ditugu ere bai seksualitate tailerrak arratzelde partean, eta, bueno, ba, bai izango irateke adibidez astelenean egindako ekintzetako batzuk. Gero, asteartera begira, bai izango nuke teknologia eta kapitalari buruzko itzaldi bat, baita historia ekonomikoari buruzko irakurketa bat ere bai, Sarrikoko ekonomia kritikoko taldeak emandakoa. Eta, bueno, ba, arratsaldean tailerrak, ba, adibidez egingo dira fokoak eta labetxoak eta horrelako, ba, ingenieritzari lotutako objektu edo makina publikoak. Eta horrez gain, ba, adibidez, guztiko ikasleek ere, ba, zeinuen hizkuntzako tailer bat egingo dute, ba, ikasleek ere, da, edo hurbildu nahi duen edo zeinek, ba, apur bat ere horri ikas dezan, eta bo. Eta ja aste artean, oza, aste azkenean izango dugu gehiago proiektuei begirako zeozer, ez? Jada dagoeneko, ba, jakintza daukagula gurean, gero zer egingo dugu etorkizunean, zen askotan, ba, bueno, ikusten gara ikasleok behin unibertsitatetik atera eta ez daukagula etorkizun bat. Eta orduan, ba, aste azkenean, ja, Herri Unibertsitateari amaiera modua emateko, ba, finkatuko gara batez ere, ba, proiektuak sortzera bidean, ez? Eta ordan ikusko ditugu gaur egunean dauden proiektuetako batzuk, adibidez topatu.info, ba, kasetaritza independente
moduko proiektua, eta gero beste alde batetik, ba, adibidez boga garagardoa, eta beste proiektu autogestionatu modukoak, ez? Eta bueno, baita ere bai, izango dugu amaieran espazioa, proiektu berriak aurkezteko jendeari, eta adibidez ba hoien artean oraintxe sortu berri dugun Bilboko Buiaka proiektu komunikatiboa egongo litzateke. Eta bueno, apur bat ere bai, edozein pertsonak bere ideiak aurkeztu nahi baditu ere bai aukera izango du, ba, azkenean helburua delako ikasleak elkartu eta etorkizunean alternatiba bat izatea, ba, gaur jasaten dugun prekaritatea den aurrean, ez? Orduan. Hasiera batean lehendabizi daude antolatuta zutabeak edo ikasle martxak Bilboko eskola ezberdinetatik. Fakultatek daukaten sakabanak eta horrengatik ba zailtasun asko egoten direlako mobilizazio bateratuak egiteko, eta orduan ba bueno, zentro bakoitzean apur bat ikasleria deitzeko Herri Unibertsitate horretara ba bueno, zutabeak antolatuko dira 12 terdietan, bai San Mamesen, bai Andra Marin, bai Deustun, eta gero ba zutabe horiek bateragunea izango dute Sarrikon, aziko den manifan, manifestazio bateratu horretan, eta manifestazio hori ordu bat erditan izango da, eta hortik hasi eta Herri Unibertsitatera egingo da martxa hori, eta bueno, ba, benetan garrantzitsua izango da une hau, izango delako lehenengo aldiz Bilbon Herri Unibertsitatea sortuko dugun momentua, eta bueno, horregatik ba, bueno, mobilizazioa egiten ditugu ikasle guztiak. Herri Unibertsitatea guztiz irekia da. Unibertsitateetan ikasten duten ikaslez gain, ba, baita institutuetan eta daudenei zuzenduta. Zen azken finean, ba, bueno, herritik eta herriarentzako egin nahi dugu proiektu hau, eta guztiei zabalia egon behar du. Eta edozein pertsona ikaslea ez bada ere, ba, hurbildu daiteke, eta ongi etorri izango da, ba, azkenean guztion partaidetza eta guztion ekarpenak beharrezkoak direlako, hori delako azken finean eskatzen duguna edo, ez? Guztion gaitasun horiek elkartuta, guztion iritzi horiek bilduta, ba, zerbait guztion tamainara egindako zerbait izatea, eta bueno, ba, hori da Herri Unibertsitatearen helburua, eta beraz pertsona oro dago gonbidatuta bertara etortzea, parte hartzera, era bateko edo besteko konpromisoak hartzera, eta bueno, batez ere ba bueno, azpimarratzen dugu garrantzitsua dela ba hurbiltze hori, zeren ikasleok egoera latz honen ondorioa jasotzen ditugunok ezer egiten ez badugu hori aldatzeko, inork ez duelako egingo. Orduan gu gara Herri Unibertsitatea, eta guk eman behar dugu bultzada hori, eta horregatik ezinbestekoa da ahalik eta pertsona gehien parte hartzea proiektu honetan, aurrera begira alternatiba erreal bat posible dela erakustarazteko.